bizitza sedentariarekin, eta daramagu 2 ordu ipurdia zerita, el síndrome del culo carpeta, orduan eskalatu dizuet, minutua sikiera atxatu daitezela, pixka bat modutu zaitezte, deskonfestionatu ze bota bat duzuen txapa igual, hartu importanteena, orduan nahi ditut zuen bek eta arreta guztia hartzia, bai? Lusatu, hankak, dela emazuen bat urtu, klak, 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 aprobetsatu, zegero azten naizenean, azkar batean hasiko naiz, bale? Bueno, hitz egiteko ez dizut esan aprobetsatzeko, ez da gabe, Bentar desbandatzen ari zaretea, nik oso azkar egin godu orkesten. Kontone? Ja, bukatu zaitu da denbora. Sentitzen du. Aquí haitxo, hori, mesedez. Vale. Bueno, hori. Azkar batzen hasiko naiz, hortaz. Zara prest? Vale, bueno, eskarrak eman aurreko izlariei, nik egingo dut unibertsitateko irakasle batek esaten ziana. Copiar, pegar, bien. Hau da, aldundikan egin duguna da Gipuzkoako eskola kirol eredua, EBI antolaketa eredua izen eman diogu, hor Gipuzkoarrak etzareten ondako, esplikatu E1, 80. hamarkadan egintzan eskola kirol eredua izan zela, eta orain EBI 2.0 edo bersio berri bat izango dalako, bai? Azalduko dizueguna EBI honekin da, egingo duguna, baina egiten ari garena. Azpimarratzen dut. Egingo duguna eta egiten ari garena. Ze hendikak aurkeztu duna, oiduk aurkeztu duena, horiek ja guk bere ganatu ditugu eta ja dagoeneko hainbat kontutan hasia gaude, hainbat gauza egiten. Hemen Gipuzkoakoa tatxatu dut eta jarri dut Trebiño, boiake Bizkaitarrak eta Arabarrak etorri zareten, inori ez esateko zer egin behar duen eta zer ez egin behar, Gipuzkoak kendu dugu, ze pentsatzen dugu, hausnarketa eta gogoeta jun behar duela, ze eskola kirol eredu egin behar dan Euskadi mailan, ez Gipuzko mailan. Hemen hasten gara Gipuzkoarra Bizkaitarren kontra, porque gure herrian afizioa da San Pedro San Juan da bat abestian kontra ikia, ezta? Orduan pentsatzen dugu, badagoela jakintza, ezagutza, nahiko gomendio eskola kirola artikulatzeko modu zientifiko, esanguratsu eta ganorazko batetan. Hor esaldi hori, jake kiroletan gabiltzan, asmoz eta jakitez, badakizu esaldi hori asmoz eta jakitez, handiak txikia irabazi dezan, jake kiroletan garen, oso ondo etortzen zait, aipu hori, adierazteko guk, egin dugun gauza bakarra EBI honekin, izan dela kopiar, pegar, bien. Azkar batean pasatuko izkizuegu, guk txosten bat gertatzen ari gara, aurki horren ikasturtean publiko egingo duguna, esate dizuet, kopiar, pegar, bien egin dugula, eta inspiratu gara ingrediente osagai guztietan. Betik kirol araubidean, Gipuzkoako eredua, ez, Euskadiko eredua. Lege berriari itxoin gabe, lege zaharrak jasaten du. Ikastetxea erdigunea jarri behar dela, eta multikirola entzen dioguna hemen, edo kirolaniztasuna, aldala behintzat, izan behar du. Orduan, bueno, ez dugu ezer asmatzen ari. Ikusiko dugu lege berria noraino jasotzen duen hori, baina zaharrari eta zahar dekretuari begiratzen baldin badiogu hori ja jasota da. Orduan, hori ez da Gipuzkoako eredua. Euskadiko eredua beharko lukena izan, eta gero norberak egingo dio kritika bere buruari ikusteko garatu duen, edo ez duen garatu. Aurre eskubidei buruzkoak, azkar batean pasatuko izkizuet, lankide gaina esan dit estutin barriala denbora, aurre eskubideen inguruan, nazio batuen araudia daukagu, adin txikiko babeserako legea, hor aipatzen dira umen eskubideak, olgeta eta aixiaren gozamenerako eskubidea, aixialdiaz gozatzeko eskubidea, bere hezkuntza osasuna oztopatuko ez duten eginkizunetan ez aritzea. Orduan, nazioarteko mailan badauzkagu dexenteko erreferentzi gomendio arau, eskola kirolak bere egin barko lituzkenak. Ezagutza ditua, haintxe oidudik bere lehenbiziko bertsoan horiek denak bota ditu, ereduan nondik nola jun beharko duen, eta ezagutzaz, ez usteaz, ezagutzaz oinarritzen den eredu bat, guk hortikan edaten dugu eta osagai hori hartzen dugu. Gero eskarmentua ere badugu, azkenean 32 urteko emaitza badugu, hobeto edo okerrago, eta herri batetik bestera, esango diguzue, Gipuzkoan ereduak desberdinak direla, bai, ereduak desberdinak die,
baina amankomunean due bi eje hauek. Kirol aniztasun bat, ikastetxearen inguruan egiten dana, eta horrik hobeto okerrago edo funtzionatu duen moduan emaitza dauzkagu. Dauzkagu partaidetza emaitzak hurrengo urteetan, eta inkluso errendimenduaren ikuspegitik, Gipuzkoak sortzen ditu nolabaiteko kirolari errendimentuko jende gehiago biztanlekiko beste bi lurralden aurrean. Datua dira, ez die Gipuzkoar zentrismoak sustatutako sentimentu bat, Gomendioak, Komite Olinpikoak umen kirolarien eskubideak, UNESCO berak, Arartekoren gomendioak, hiru gomendio idatzita dauzka espreski jarduera fisikoa eskola dinean ezigarria izan dadin behar dien neurriak hartu daitezela, eta arkitate ikuspegitik, gure kirol zerbitzuan ja urte batzu dira, hau gure egin duguna, ez? Bai berdintasuna gizon emakumeen ikuspegitik, translegea iaz onartu intzan udazkenean eta guk gurea egin barko dugu, eta desgaitasunarekin zer esan, hor lankide badaukagu kirolego egituen federazioa, haiek hasitako bide bati guk ekin eta bereekin batera txertatu dugu. Hau, iturriei dagokionean. Azkenan uste dugu ereduak bi zutabe hauetan antolatu daitezkela. Egongo daiteke bi polo horien artean matizazio batian edo bestia, baina gutxi gorabehera hauek dira. Batian prozesuan oinarritzen dena eta bestia amaitzan oinarritzen dena. Ez ditut denak irakurriko, ze azkeneko biekin gatuko naiz, denbora estutzen diazutelako bai. Hastapen eredu ez goiztiarra prozesuan oinarritzen dena eta kirolanistasunean, eta amaitzean oinarritzen dianak, hastapen goiztiarreko eredua da eta kirol bakarreko espezializazioan. Hor erdibidean astrap edo nolaiteko abaniko bat egon daiteke, baina funtsean hau eredua. Guria, doala horretik, badakizu zein da, dela prozesuan oinarritutako bat. Hemen markoa ez gero edukiko dugu aukera kirol lege berriarekin. Horiz, egun existitzen den marko normatiboa. Urdinez, egun dagoen marko normatiboa. Marra urdinetik gora, autonomia mailan daukagu legeri multzoa, hau da kirol legea eta eskola kirol dekretua, eta marra urdinetik bera, Gipuzkoan egun dauzkagun erramientak. Urdinean 3 erramientak dauzkagu, urteko foru agindua, urteko ikasturteko planarekin, liburu totxo potoloa sufritzen diguzuen urtero. Foru agindu propioa daukagu, iaz refundido izena eman genion, hartu genituen modalidade irakaskuntza regularizatuakoak, aski esku, futbol eta rugby, eta gero badugu foru agindu bat, baimenak justo kudeatzeko, kategoria desberdinetako gurutzeak, edo sexu bateko emakume baten baimeneko baimen bat, edo kanpoko kategoria baten gehiatzeko. 3 horiek dira gaur egungo gure erramientak. Pintatu dizuegu horiz, ez darenak, seguri dagokigunean, eta 30 urteko ibilbidean ez dugu tiratu, da hor jartzen dizueguna. Eskola adineko, ja integratu dute indikazioen kontzeptuaren izena, eskola adineko jarduera fisiko eta kirol foru dekretua. Baina arte ez dugu erramienta hori eduki, kompetentzietan badaukagu, aldundi hori dagokigu Eusko Jaurlaritzak jarritako oinarri orokorren garapena, eta garapen hortan sartu gara buru belarri bai. Dekretuak hainbat puntu joko ditu, nik oraintxe bertan zentratuko naiz bereziki zer egingo dugun edo nola egingo dugun horretan, bale? Dekretua hala ere luzeagoa da, ikuskaritza prozesuak arautuko ditu autorizazio motak eta aukera desberdinak, arautuko du ere bai etapak nola antolatuko ditugun, eta bereziki sartuko naiz tarte horretan, bai. EHUko lanean ere aipatzen da, eta guk gutxi gorabehera ideia berdina lapurtu dugu. 3 etapa ikusten ditugu, eskola adineko kirolean. Eskola adineko lehenbiziko etapa hori 0-6 litzateke, 8an muga jarri dugu, 8 guretzako muga oso importantea da, ze 8tik behera nolabaiteko etapa predeportiboa izango da. Ezingo dute kirol jarduera batzuk egin? Bueno, gehiengoak ez. Gehiengo izango die, nolabaiteko hastapen jarduerek inguruan kokatuko ditugunak, eta gu dekretuan segurrezki deituko dizkiegula predeportiboak. Hor, gure filosofian oso ezaguna intzaizuena da, LH bat bin, jolasesi gure programa. Jolasesi programa dago desportibizatuta. Ez da, kirolak. Parrelebasen ikuspegitik hori oso ondo ulertu gehiazu, eta parrelebasen jarraitzaile edo sufritzaile etzaretenok,
Ikusiko duzu hor, hainbat jarduera sartu ditugula, eta helburua zen 8 urte baino lehenago bermatzia kirolaz aparteko garapen motorra, esperientzia motor eta bestelako jarduerak, bai? Gero, bigarren etapa, LH-koa, 6 amaika, 8 amaika hori txertatu dugu, eta hor ez dugu ezer berri asmatu. Jarraitzen dugu apostu borobila egiten. Eta zein da? Ikastetxeak dira, gure seme alaben, oinarrizko estrukturak kirol astapenerako. Eta hori oso horreza dirudina, ez da horreza. Hori egunero lehen lerroan zaretenok badakizue zer suposatzen duen. Baina aldundiak, arrautz guztiak otar horretan jarri ditu. Eta gure foru dekretuan ere ikuspegi hori hola jorratuko dugu. Eta gero 11-16 urte bitartean, bai, ja horrazten da batetikan mundu federatua eta hor iniziazioen espezifiziazioen hori bai dira legean jasotzen dien ibilbideak, bai? Errendimenduan hasteko ibilbidea eta etorkizun eta talentuen ibilbidea. Bat, bebi, hori kirol plan zaharrean jasota zegoena, bai? Horiek aleginen bigarren urtean hasiko lirateke, bai? Taula hori ona ekarrita, hau da, antolatu nahi duguna. Zesate izuet, egiten eta egingo, ja da, honezkero, zenbait gauza, egiten hasiak gaude. Araubidea eta foru dekretuarena izan da garrantzizkoa ez bakarrik edukitzeko erreminta juridikoak, baizik eta legearen haratago nolaiteko adostasun bat edukitzeko, bai? Adostasun bat bai kirol eragileekin, baina baita ere maila politikoan, baina arte bide hau ez dugu jorratu, eta justu haintxe bertan izar guztiak lerratu dira. Kirol lanbideen legea aurkitorriko da, jarduera fisikoaren legea eztabaida dago, haintxe bertan gu geu ere ari gara kontu guzti hauek mahai gainean jartzen, orduan momentuetan gauza asko pasatzen ari dira ereduaren berrikusketa edo berraldaketa bat egiteko. Gure berralderak aldaketa edo eraldaketa hor plantatzen dizuegu, ez? 6 urtetik berakoa legean jasotzen dau, ez da asko garatu behintzat lehenbiziko zirriborroan, gero badakigu eztabaida politikoa badaudela beste karpen batzuk eta esperantza daukagu indikak irakurri ahal izan duena baino gehiago eta pixkat sakonago sei etapa jasotzen da. 6 etapa horri irakaskuntza jarduerak jarri dizkiogu, aurre kirolak, kontziente gara gaur egun ez dagoela hori, kontziente gara badarela kirol espezializazio batzuk, badarela gimnasio batzuk, badarela klub eta modalidade batzuk, baina arautzera goazen hortan, egongo da trantsizio etapa bat, eta ikusiko dugu noraino helduko garen gure helburua jorratzera. Gero, patadita bilbidea, nor monodeportibo, polideportibo, eta topaketa kontzeptua. Topaketa kontzeptua bereziki multikirol jarduetarako gorde dugu, ze egiten dugun bigarren muga da lehiaketak, edo partaidetzako lehiaketak atzeratu 8 urtetatikan 10 urtetara, bai? Lehiaketa kontzeptua egiten. Zindar ezberdintasuna, multiko antolaketan zabiztatenok oso ondo dakizue. Topaketa bat egin daiteke, ez du zertan lehiaketa ikuskizun bat antolatu behar, baizik eta egin daitekena da topaketa bat, egon daiteke lehia, ez ezagun ere lehia arguiatu eta salatu, baina ez da egongo memoriakoa, ez da zertan talde baten enfrentamendu zenak egin behar, eta lehia egon daiteke. Topaketak hainbat urtetan garatzen juntzarete, hainbat kirol eskualde multikirol programan, gure egin dugu eta normatiban sartu dugu. Eta lebinetarako atzeratu dugu lehiaketa. Azken finean, zeiten dugu, baten batzuk esaten dugu, ez digugu zuela futbola lehenago egiten dute. Bai, regularizazioa. Foru dekretua, ebi, regularizazioa egiten dugu. Garaian garaikoa. Eta bakoitzari uzten diogu bere denbora egiteko egin behar dena. Biderkaketarekin hasi baino lehen batuketak ondo ditugula bermatzen dugu. Ez dugu ezer dedikatzen, egin duguna denbora bakoitzari dagokion denbora. Eta nola egiten ari garen, ez nola egingo dugu, nola egiten ari garen, bereziki komentatu dizugun horrekin, egun ja gure otarran, gure arrautzak otarran sortutakoa die ikastetxe erdigunean jarri ditugunak. Hor bereziki, lehen hezkuntzako etapa horretan ipini dugu azentua, baditugu betiko programak, astapen jarduenak, ospetsuena astapen jarduen liburuzkan igeriteka eta kanpainarena da.
Espainia lurralde oso gutxi edo ia bakarra gara, ia guztirik, baina lurralde askoan zehar bai, LH bat bita iruko umeak igeirik eta sustapen kanpainan dare, horri ikastetxiek, bai hasita prebenjaminietatik juvenilera badaukate astapen programan jarduerak eta oso arrakastatxo horietan partaidetza oso altua daukagu gaur eta jarraituko dugu apustu hori egiten. Jolasezi programa, aipatu dizuegu eta gure webgunean dago, sekuentzia didaktiko bat, esportizatuta dago, bereziki praktika hegemoniko maskulinetatik haratago, ekintza motorean oinarritzen ziren jarduerak sartzea eta kirola atzeratzea. Programa horrekin jarraituko dugu eta urtezitzen gorakarizkoa da. Multikirola, ezaguna duzu, jarraituko dugu jaren apustu egiten. Eta baita eki estrategia eta eki taldeak. Hau oraingoz, desgaitasunari arreta ereduan txekatzen dugu, eki estrategiak dira bai laguntzarekin edo laguntza gabe, desgaitua den ikasle bat gure taldean txekatu nahi bai dugu. Izan daiteke klubean edo izan daiteke ikastetxeko multikirol taldean. Baina estrategia hortan, dauzkagu baliabide batzuk, daukagu asistentzia teknikoa kirol federazioarekin, eta gaur egun 15-16 ikastetxek badaukate bere taldea, eta esperantza daukagu, mendikan aurrea hori ere zabaldu ingo dela. Eta gero ekitaldei dagokionean, federazioak abitu zituen amaiteko talde espezifiko batzuk desgaitasunaren inguruan, eta azkeneko 3-4 urtetan, ja federazioaren aholkuaritzakin, eta oraindik orain hainbat federazio badaude, baina zenbait eskualdetako eskola kirolak bere egin dute desgaitasunaren talde horiek, bereziki Debagoieneko eskualdea da adibide, eta haien ikastetxetako eskola kirol normalizatuarekin batera daude desgaitasuneko arretako taldeak. Orduan, ekiek eta eskola kirola multi dana ontzi berdineko basoz komunikanteseko programa bat bilakatzen da. Eta hori izango da gure jomuga. Gaur egunekea ia Gipuzkoa guztian zabalduta dauzkagun taldea dira, etorkizuneko gure jomugan izango da talde horiek ikastetxetako estrukturaren baitan eskola kirol normalizatuan egotia. Eta azkenekoa eta ikamika gehien sortzen dauena multikirolaren derrigortasuna izango da. Horrekin jarraituko dugu, gaur egun derrigortasuna arauz jasota daukagu Alebin da Benjaminen dako, regularizatuta garen modalidadekin, honek esan nahi duna eta hainbatek aurpegiratu diguzuena eta erronka jasotzen dugu, epe jakin batean gainontzeko modalidadeak ere erregularizatu beharko ditugu, koherentzia logiko bat edukitzeko. Saski esku futbol multirekin duen nahitaezko ezkontza berdina, ritmika, karate eta atletismo eta gainontzeko dute, eta jarriko gara egiten. Eta gutxi gora bera azkar baten eta denbora ez xauteko, eta guztia. Eskerrik asko.